Arratsaldeon guztioi. Aurkezpen gizanik pare bat kontu zanen nituen. Bata da, belaunaldiaren kontua, eta gero, bigarrena hori bukatutakoan esango dizuet. Belaunaldi kontua nik uste dut, euskal literaturan ez gara sekula idazle asko izan, oza, bakan bazo izan geha, eta beti oin, gauza diferenta dira, beti elkar ezagutu izan dugu, zan nahi dut, eta gero, badagolako erreparo bat eskalitatuan belaunaldi hitza erabiltzeko. Ze oso zehazgabea da belaunaldi hitza, ez? Baina belaunaldia teorikoak esaten dute dela, ba, bueno, urte batean edo urte inguru batean argitaratzen diren liburu egileen hoiek gozatzen dutela belaunaldia. Orduan, alde horretatik, badauzkagu liburu bat zeu nahiko emblematikoak, Harri eta Harri, mila behazien, behiru egiten lagu. Baina nik esan nuke, euskal literatura diferentela, torun belaunaldia gehiago da, harremanek osatzen dutena, ez? Batez ere, jaioze data, urte berekoak direnak, eta horiek osatzen dutela belaunaldia. Ez bakarrik zehazki, ba, alako urtean liburu bat atera zen, da horren inguruan beste liburu pila bat atera ziren, ez hori da, ba, 27ko belaunaldia, euskal literaturan, hori da gertatzen da. Gero badago beste kontu bat nik arentzen izan nahi nuena, eta da nola gauza galdatu diren, ez? Ni goazen naiz, idazten hasi nintzenean, ba, arentzaren liburak irakurtzen dituen, Ramon Agre bai, Ibon Sarasolak idazi zuen apur hori, Aneta Jon zigarro bat erretzen, eta Mikel Azarena eta Arestiniko dena irakoretan nuen, ez? Darun, ba, nuen olako kriterio bat jakiteko zer egiten Angel Ertxundi, izateako, atxaga idazi zuen apurra, edo zerronetik idazi zuen izuen gora leguetan barren. Zait. Baina, ba, nuen nik olako ideia bat gutxi gora bera, ba, zer egiten ari zen euskal literaturan, da banekinik gutxi gora bera zer egin ezakeen, hortaz aparte, ba, bako izan dauzka bere irakurketak eta bere esperientziak eta hori. Baina, horrein iduzen zait, idazle gehiago dago, gazte jende asko ari da idazten, guia adin batekoa gara, osea, guia gea biejunoak, klasikoa, guia klasikoa gea. Osea, esatu duten bezala, testu liburuetan jartzen dute, klasikoa. Arentxo horretan zera, klasikoa da, ni klasikoa naiz, testu liburuetan. Osea, hori Biblia bezalakoa da, hori ezin da aldau. Baina, iruzen zaituen, gaur egungo idazle askok, ez duela, esango nuke, behar bada ez duela zuen belaunaldiko o garai bateko obra irakurri, eta batez ere elikatzen direla berain arteko irakurketaz jakin gabe aurreko belaunaldia zer egin duten, ez? Orduan, nik uste dut hori arazo badala, ze literatura ez da momentuko kontua, literatura historiare bada, orduan jakin behar da zer egin den, eta apreziatu behar da hori, zainot hori hor dagoelako, eta batez ere hortik aurrera jotzeko, ez? Zerbait diferente egiteko, edo zerbait horrekin hausteko. Iuzen zait askotan, badagoela horrelako adanismo bat, ez? Adanismo esan nahi dut, gu etorri arte ez zegoen ezer, eta horren dena guk egingo dugu, ez? Hori da, ba, vanguardiakin gertatzen dana, ez? Ba, no, norbaitek esaten du, ni vanguardiako naiz, baina ez dakit aurreko vanguardia zer egin duten, eta orduan, badirudi mundu azten dela norbera jaio zen denean, eta badirudi euskal literatura azten dela norberak bere liburua idazten duenean, da nik uste dut hori okerra handia dela, baina bueno, hemen ez dugu konponduko hori, hori beste kontu da. Nik goazen ez, ba, Picasso adibidez ez, Picasso egon den, abanguerdan egon den artistarik, esan gura txuenetakoak, Picasso hasi zen, Velázquez imita zen, oza, Velázquezen kuadro gartzen zituen eta kopiatu itzen zituen. Eta hortik aurrera ikasi zuen bere ofizioa ikasi zuen, eta egin zuen bere obra. Horat izaten dut, Aresti aipatu dut, Aresti da nerezat euskalitateak eman duen lako autorerik nagusienetakoa. Aresti zen gizon bada, bueno, bere garaiko kezka plazaratu zituena, eta bere garaiko, berarekin zebilzan jendeare estimazen jakin zuena. Orduan, azteko, abote pronto. Arestik, berroi urte beteko dira urten, Harri eta Herri argitatu zala, baina Aresti badauzka gero Arrezko Herri hau eta bat. Ni badakit Arestiren poematan azaltzen diela izen bazuk, tartean Ramon Sáez Arbitoria, Ibon Sasola eta zu.
Izegin zazu arestiri buruz. Ze, nik ez nuen ezagutu, aresti. Aresti zen 1975-an. Nik ez nuen ezagutu, baina zu badakit ezagutu zen nula. Arestirekin gauza bitxiena, gertatu zen jondan urtean Bilbon, Bilbozarra Euskaltegiak antolatzen du urtero irakurketa jarraitu bat. Eta Igaz arestiri tokatu zitzaion. Eta irutu zitzaidan izugarri deigarria ikustea, nola, aresti bizi zenean, haren kontra, ahal zuten guztia egin zuten personak, irakurtzen zituzten Igaz, jende aurrean arestiren poemak. Et jakinda zer egintzun horrek eta zer egintzun harrek. Hori esateko aresti izan zela oso persona ez zuen estimo handia jaso bizi izan bitartean, guztia etorri zaio geroztik. Beste alde batetik, arestik zeukan beti, gaztia gustatzen zitzaizkion, klar, niri orduan zarra irutzen zitzaidan, eta izango zitun 40 urte, baina niko gehi, orduan niri zarra irutzen zitzaidan, beti zitun gazteak inguruan. Berarekin ezautu nuen nik Andoline Euskitze, baina berarekin ezautu nuen Nacho de Felipe. Zasen pertsona bat beti gazteak inguruan zituena. Eta lehiari bildurrik etziona. Are gehiago, irutzen zitzaion literaturak zerbaiterako balio behar bazun zala kontzientziak astintzeko. Eta horretan alegintzen zen, tratuan oso persona tratu hurbilean oso persona xamurra zan, baina publikoan bazekin zakarra izaten ere. Ha, guretzat zan, zuzenian Espiritu Santua. Ze, aresti baino lehen, gure bizitzan gertatzen ziren gauzak, ez zeukaten inungo islarik literaturan. Garoa eta zian mundu tradizionala eta aresti zan, literatura momentuko mundura ekarri zuena, eta hori gazte ontzat zan, ba ez dakit, guk errespeta ondiz egiten genuen, eta jarraitzen genuen berak esan dakoa hitzez hitz, adibidez nik neuk batasunaren munduan hartu nuen, euskararen batasunaren munduan hartu nuen, erronka hartu banuen, aresti jarraitzeagatik izan zen. Guk jarraitzen genuen aresti, errespeto handiz. Gero, bera kontablea zen, kontuera mailea zen, orduan idazten zuen tarteka, denborak ematen zionean, eta orain badirudi aresti 14 zala, baina aresti, pobre hiltzen, eta pobre esaten dudanean badakit zer esan nahi dudan. Gero, etorri zaizkio lore guztiak arestiri bizitzan. Bueno, purgatorio pasatu du, eh? Bai. Baina pobre esaten dudanean pobre esan nahi dut. Esan nahi dute, arestiren obra hartzen balin badugu oso lekuko fidela da, eta bintzen guazen naiz, unotan repasatzen arestiren obra, aipatzen du San Pedro Bezperaren ondoak, nola aipatzen duen, Arantzaur eta Bizkaiaren zure poema liburua. Bai, horretak Gipuzkoa deitzen zian berak, eta pitxin bat paternalista bazan nerekin baino, gero deskubritu dut, ni baino 20 urte edo 40 urte gutxiago dituztenak ere paternalista izan ditezkela nerekin, ez zian molestatzen orduan. Berak transmititzen zizun, aintzat hartzen zuela zuke egindakoa. Ikusten da, ba, maitasuna ziola euskal literaturari eta segitzen zuela. Mikel aipatzen du, Ramon esaten du, Ibon, zu. Eta gero hor badago, nik oso ondo ezagutzen dudan historia bat, saiatu naiz batetik edo beste, baina inork ez ditu oso garbi izan, lur argitatzen historia. Ze izan zen hura? Nik ez dakit oso ondo, eh? Nik ere ez, baina orain dela gutxi Ramon Saiz Zerbitoreak nik badaki zer izan zen. Nola bukatu zen nik ez dakit. Eta Ramon Saiz Zerbitoreak ez daki. Eta Ibon Sarasolak ez daki, eta hiruro ginen. Bai. Orduan ez dugu gure artean adostu. Ze izan zen, ba, guk orduan esaten genuen, arrokeri pixka batekin, ginala lehenengo argitaletxe laikoa. Ze itxaropena ere hortzegon, da itxaropena laikoa zen. Baina guk ez genuen hori aintzat hartzen.
Eta gainerako guztiak zian, edo frantziskotarren, edo kaputxinoen, edo olako mendean da guk argitratu genitun, agitean, ez dakit, 40 liburu edo 50. Eta genitun bi atal. Atal bat zan saiakera eta beste zan literatura. Eta banatzen genitun liburuak, ez genitun apenas dendetan sartzen, saltzen, arpidedunak genitun eta liburu bat azaltzen zanean, korreoz bialtzen genion arpidedunari. Eta gure helburua zan, saiakera atalak zeukan helburu bakar bat. Guk nahi genuen frogatu, bueno, bat, nahi genuen euskararen batasuna bultzatu, hori izan guretzat dogma eztabaida ezina gure aldetik, oso eztabaidatua beste aldetik. Baina saiakera atalean guk nahi genuen frogatu, euskaraz hitz egin zitekeela edozein gauzari buruz. Soziologia, historia, ekonomia, hori izan atal bat. Eta bestia izan literatura, eta horra argitratzen genuen eskura zetorkiguna. Eta Arestik etzeukan, Aresti parte hartzen zuen argitaletxeko taldearen bileran, bileretan izaten ginen Ramon, Ibon, Neroni eta Aresti. Eta batzutan Quintana ere egon zan, gero beranduxeago besteren bat, Luis Aranburu Altuna. Adibidez, niri beranduago izan zen. Beranduago. Eta Ricardo Arregi, ez? Ez, Ricardo Arregi hil zan Lurrek lehenengo liburu argitratu bezen lehztu. Hortik aparte ez zegoen. Eta Arestik etzun parte hartzen argitaletxearen eguneroko lanean, hori guk egiten genuen. Guk sartzen genituen liburuak azaletan, guk eramaten genituen postara, guk jartzen genituen seiloak, guk egiten genuen hori guztia. Aresti zegoen pixka bat gainetik, gaina gu Donostian bizi ginen eta bera Bilbon bizi izan. Orduan ez zan gauza bera egiten genituen bilerak tarteka. Aranburu Altuna etorri izan, nire teoria da, Aranburu Altunak hautsi zuela Lur. Baina ez dago esplikazioa, nik ez dut inun lortu. Osea, izegindez Ramonekin, izegindez Ibonekin. Ez dugu gure artean adostu, baina nik dakidana da, gure altxorra zan Fitxeroa. Fitxeroan hori gabe ezin genuen libururik saldu. Eta Aranburu Altuna juntzan behin bulegora, eta esan zuen nire izenean zetorrela Fitxeroa jasotzea. Hemen zizkioten Fitxeroak eta handikan ordu erdira deitu zian bulegoaren jabe zana, Enrique Villar. Eta esan zian gaztelera itzaiten zuna, itzaiten duark, baina bueno, esan zian. Badakit esan behar dezula tontoa naizela. Zuk ez diozu Arambururi Fitxeroak hartzeko eskatunik, ez dut hitz egin Arambururekin. Aranburuk eraman zitu Fitxeroak. Eta hor bukatu zen Lur argitartzea. Hori nire bersioa. Ez dago besteik. Ez dago besteik. Nik eskartzen ez dut hori, ez? Beti honez, askotan esan diate behar, Lur argitaletxazea izan zen da nik. Ze pixka da historioa badakizkit, baina ja kotillo maila. Egia da gure artean, ba, ez dakit, lan egiteko gogoa ere urteak aurre egin ala, ba, hasi behartzen paketeak egiten, da zelio jartzen da. Korreo sehun behartzen eta alako batean, ba, urteak aurrera egin ala, ba, gero eta gogo gutxiago daukazu gauza horiek egiteko. Osa ez genuen hasierako entusiasmo bera. Baina bukatu zen, Aranburuk Fitxeroak hartu zituen. Eta gero kriseioa eta zuen. Hori da, erabili zituen bere argitaletxerako. Hor behin, goazen ez, Ramonekin izketan, eta Ramonek behar egunero azten delako horren bai. Azkeneko edizioan, holako izaurre gainean ikustu dozu, izaurre sentitu idazten duela, kontatzen du, ba, garai bateko Donostian holakoa zen, behar esaten du, ba, juten zala Diputazioko liburutegira juten zala. Eta han zegoen za beste Azpeitiarra nola zen Nemesio Etxaniz. Bai. Eta aterazunean egun erazten delako argazki portadako bakizu lehendabiziko diziko, pentsatu zuela Nemesio Etxanizek ama Virginia zala, eta zegoelako bronka eman ziola, ez?
Ni Ramonek kontatuta dakit. Baina hori idazita dago. Bai, bai, bai. Hori idazten du. Baina hortaz aparte beak esaten du, eta horregatik zuen izan nahi nuen, inork ezin duela imaginatu zer zen Donostia garai hartan, da zenbat euskaltzale edo euskaldun zeuden. Ze gutxi esan nahi da zeu. Hori ba. Bai, bai. Gaur egun Donostia da Euskal Herriko iririk euskaldunena segurazki, baina ez dut gai hartan beak euskaldun guztiak ezagutzen zituela. Ez pixka bat, ze gero badakizuk ere egiten dezula azkeneko liburuan zuri belezezko argazkiak horretan, bai, baino, aipamentxo bat egiten dezu. Bai, baina nik bukatzen dut 60an, eta lurraz izan 68an edo hori gerora etorri zen, baina negia da. Ni hasi nintzen lurren euskalduna nintzelako, eta Ramonek ezagutzen nindun euskalduna nintzelako. Nik ezagutzen nuen Ramon oso guapoa zelako. Baina berak ni... Oendi guapoa da, eh? Oh, izugarri, baina orduan ere bai. Eta orduan hasi ginean, Ibonek, argitaletxeak justu Ricardo Arregi iltzanean sortu zitun, ni ez negon taldean oraindikan, sortu zitun dozen erdi taldetxo, interesen araberakoak. Eta Ibonek kudeatzen zitun talde horiek eta berak erakusten zizkigun batasunaren arauak Ibonek. Baina hirugarren hilabeterako taldeak desegin ziren eta gelditzen ginen bi talde ez, bi lagun, Josemi Zumalabeta Neroni. Eta orduan erabaki zuten, bueno, zeiten dugu azpitalde batean, zatoz gurekin, da Josemik etzuen nahi izan, eta ni ausartu nintzen, eta geroztik nintzen taldeko beste edonor bezala. Baina hola, zitzen bilatzen zituzten euskaldunak Donostian, eta... Ze kuriosa da, Donostia bezalako hiri batean zeindar gutxi izan duen euskal literatura gorein arte zen, eta gero hirurogeita hamabostik aurrera bat zerbait gehiago mutu izan, baina ordura arte. Zan, Nemesio Etxanizepea Gerdea zidazten zuen, Santiago Izarna, Jose Artetxe eta jende ez. Horregatik aresti izan zen guretzat ba, kometa bat zeruan. Nola oantxe gabonetan jartzen den kometa bat zea Jesus jaio zen lekuan ba, hori zen aresti guretzat. Bueltatuz gai horretara zuk, azkeneko liburua da zuri beltzezko argazkiak, eta hor gauza bat badago nahi izan zaite, badagoela aldarrikapen bat. Beti, nahi zurekin izegin dudanean, beti izan dezu, ba, aresti zala oso kontzientea zala klasekoa, ez? Bai. Bere klase zein zen, bai. Eta oso bai. Beti aldarrikatzen zula, ez? Bai. Nik orduan, elkarrezketa batean zuk esan dagoa dira, ez? Familia euskaldun, euskaltzale, antifrankista, kristau eta langile baten inguran jaioa. Hori zu aldarrikatzen duzu, ez? Bai, aldarrikatu hitz potoloa da, baina egia da, iruditzen zaidala... Aldarrikatu da, ez lotxazea zure... Ah, ez, hori da. Egia da, adibidez, frankismoaren historia edo garaileetako historia kontatzen danean, ez dira saltzen gurea bezain famili xumeak. Azaltzen dira pertsona ospetsuak, azaltzen dira eroeak. Eta gure txean agian bat zegoen eroeren bat, baina bakarra, gainerakoak ez ginen eroeak. Eta gerora, ikusi dut euskaldunak ezautzian Donostian, eta ez dakit danak, danak ziren gure maila soziala baino altuagokoak. Bai. Eta nik hori kontatu nahi izan dut. Bai, arestik zeukan, ez zeukan oso teoria politiko gorpustua eta sendoa, baina zeukan klase zena oso nabarmena. Berak bazekin ze klasetakoa zen. Eta gainera hitz egiten zuen hizkuntza horrekin. Askotan gazteleraz hitz egiten genuen, berak idatzi euskeraz bai, baina nahiago izaten zuen gaztelerara jotzen zuen beti. Hola, elkarrezketa pixka bat korapilatzen bazan edo, eta berak, zeukan argi, los amos, los trabajadores, berak hori zeukan oso argi. Oain badakit hori modatik kanpo da gola, baina... Bueno, modatik kanpo segun.
Bakoitza bere moda dauzka. Bakizu noiz konturatu nintzen horretaz, baina dela gutxi azaldu zen liburu bat, gaina nik aurkeztu nuen Donostian, Idoia Estornesek idatzita. Como pudo pasarnos esto edo la chica de los 60. Eta liburu irakurtzen nahi nitzela, galdetu nion ere buruari, ze gauza, ila adinkidea gera, guraso jeltzalea genitun bilok, kale beretzutan gebiltzan, eta ez dugu elkarra ezagutzen da hori, iritu zitzaidan, deigarria. Kuriosu da. Baina, aliatu nitzen puntu batera, eta hor ulertu nuen, berak liburuan jartzen duna, eta liburuan jartzen du. Ari da, deskribatzen Donostia, eta esaten du. En Donosti, se bailaba mucho. Bueno, buruz ari naiz, Se bailaba en La Perla, se bailaba en Igeldo, se bailaba en el tenis, eta horra jartzen du. La clase menestral bailaba en Hernani. Nik eiten nun dantza Hernani. Eta hor, ulertu nun, zergatik ez genuen topo egin. Beidatu nun iztegian eta guzti menestral zertzen. Eta menestral, ez ginean zehatz menestral hori ere esan berra dago. Zatik, menestral iztegiaren arabera da eskuko lan egiten duna. Eta gure ama saltzailea zan denda batean, eta aita aresti bezala kontablea zan. Hortan, menestral, menestral, gehiago ziran arotzak eta horiek. Baina, bueno, nik Hernani nintzen duen dantza, eta nintzen dela klase menestral. Hor ulertu duen, primera zegartatzen zitzegun guri. Bueno, bida, Donostian garai hartan kultur jendea beste maila bateko azalako. Bai. Lehen aipatu ditugu Pradera, bai. Martin Santos, bai. Bai. Ziren, takene ziren euskaldunak. Ez, etxen. Euskaldunak Donostian ziren beste maila batekoak. Oain ez, bai, baina. Bai, bai, bai. Da, igual orain ere, bai, ez dakit. Hombre, orduan beste maila batekoak ere agilean baziran, baina gure etxean, gure amak gutarrak zeintzu ziren, Ramonek baino hobeto zekin. Eta zitu lokalizatua gutarra guztiak Donostian. Badaukat lagun bat Donostiarra gure adinkidea ere bai, eta harrek esaten du bere amak mapa bat zeukala gutarrekin Donostian, ba nik uste dut gureak ere bazula txintxeta batekin jarrita mapan gutarrak nun zeuden. Eta gehienak zian menestrales. Bueno. Izpolita da. Bai. Menestral, da erdiaroko iz bat, ez da, ez da menestral esaten da, ez da pejoratibo. Ez da pejoratibo. Menestral da, eskuekin lan egiten duna. Bai. Hor, zure azkeneko liburuaren harira, hor, pixka bat, deigarra egin zaidalako, ez? Aipatu gizu, ze esaldi esaten dezuna, komentatu nahi nuen zurekin. Zer nolako haustura mingarria gertatu zen garai hartako gaztentzat eta emakumeentzat bereziki? Errepublikaren eta gerra ondoren artean. Era berean askotan entzuten nuen eta orain ere entzuten dut krisia dela eta gure ondorengoa gu baino karrago bizi direla. Eta hori entzun dudan baku izan pentsatu izan dut. Ni baino karrago ez, nik ez dut paradizurik ezagutu orain hainbeste loria zen den iragan horretan. Hori zure izan dira. Bai, elkarrizketa batean liburuan ez itxezitz, baina zer nahi dezu komentatzea horrekin bai, nik uste dut. Nei luzen zait, gizartea beti, eta gu beti pensatu izan dugula, gure gurasoaino beto biziko dikarela, eta beti, pensatu izan dugu gure seme alabek ere gu baino beto bizi izango direla. Eta, ni seguru nago gure semea gu baino beto biziko dela, zalantzarik ez. Klaro, ajoladun, ze nolako hartzaroa izan dezun. Hor, paradizua esaten duzu. Bai, benik ez nuen paradizuri ikusi. Hainbeste loria zen den paradizu. Bai, bain, badirudi, esaten dira, balioak edo baloreak berreskuratu behar dira, eta ze balore berreskuratu behar da. Aber, ze balore ziren nagusi nere haurtzaroan horra saltzen dira. Desberdina baztertu, militarrak gurtu. Apaizak adoratu. Eta berorika. Eta berorika hori gutxinez. Gure amazanak esaten zuen, eta hori, balore hori berreskuratu nahi bada, esaten zuen, berak erderaz esaten zuen nik euskaratu egin dut. Batzuk bitxilore jaiotzen gerala, eta beste batzuk larrosa. Bueno, balore hori, ni bitxilore jaio nintzen, orduan, balore hori berreskuratu, zede montre berreskuratu behar da, garai hartatik,
Nik ez dut ikusten ezer. Nik pasadet nire bizitzaren zatirik handiena sasoi hartan ikasitakoa baztertzen. Nik ez dakit, esaten danean garaibateko baloreak berreskuratu ez dut ulertzen ze esaten duten. Sortu izan beharko dira balore berriak, baina zu emakumea zinan eta aur bat zenun eskondu gabe, fuera gizartetik. Zuk zenun semealaba bat Down sindromea zeukana eta etxean okibertzen un komunian sartuta kaleratera gabe. Horiek dira nik ezautu ditudan baloreak. Balorak ez dira betikoak izaten. Ez, baina suposatzen da, garai hartan balore horiek bazu dela eta guen galdu egin ditugula. Banik ez nitu nezagutu. Bueno, ondela gutxi Euskal Telebista eman zuten horrelako reportaje bat, nire datu izarrituta, za, meta nola egiten zen. Bai, bai. Osa, hori baliz bezala gure altxor kulturala, ez meta bai. Egiten jakitea. Meta gure herrian beti egin izan dira, baina... Osa, ez dut uste hori balora hundi, horre balora hundi hau denik. Egia esan, ez dut, meta egitea, ez detela paradisurik aurkitu sasoi hartan. Gainera, pentsatzen dut orain ez, eh? Baina sasoi hartan, emakume izatea, bazan, ezan puta dizu garria. Hortik hasi zaitia, eta jarraitu. Osa, nik ez dut uste, inundikan ere, klaro, zer esan nahi du, hobeto edo okerrago bizi? Zer da ondo bizitzea? Gauza asko edukitzea edo asko izatea norbera. Ez da berdin zer daukazun edo zertzeran. Eta orain edo zein gazteek dauka nik neukan baino prestakuntza handiagoa, eskolatuagoa daude, nik ezautu ditut dozenaka etxe, ehundaka etxe, libururi gabe. Liburu bakar bat ere etzegon etxe haietan. Nire haurtzaroko etxetan etzegon libururik. Gure etxian, dozena pare bat egongo zian, eta ua zan, eta la Biblioteka Nazional, zan ura zuzenian. Horain ez dago libururik gabeko etxerik, nik zautu ditut analfabetoak, nire ni gaztean itzanean, nire mutil lagunak joten zian soldaduzkara, eta han idazten zituzten kartak soldaduak analfabetoa ziralako. Horain ez dago analfabetorik, horain etxe guztitan daude liburuak. Oain jende guztia, jendea asko ze libreago gera, aukera gehiago ditugu, ez dugu bakarri jarraitu behar gurasoek markatutako bidea. Guzti hori, gu baino hobeto bizitzea dela iruditzen zait. Oain, badakit, normalean paradisuak iraganean kokatzen dirala. Ze iraganak zeukan bentaja handi bat, eta da orduan gaztea ginala. Baina, bentaja. Ez bakarri hori. Bentaja hori kenduta. Gauza okerrak ez ditugela ogoratu nahi. Bai. Iraganekin daukagun harreman da, beste mundu batekin daukaguna bezala, da fikziozko mundu. Fikzioa. Fikzioa da. Baina fikzioa askotan behar dugu aurrera segitzeko. Bai. Ta pentsatu garai batean pozi bizi ginela, zoriontsu izan ginela, haurtzaroa da. Azkenan da haurtzaroaren paradisoa beste. Bai, baina claro, haurtzaroa suposatu behar da haurtzaro guztiak zoriontsuak dirala. Eta hori gezurra da. Fikzio da. Fikzioa, bueno, fikzioa. Guk berreskuratzen dugu nahi duguna aurrera segitzeko, ez. Beste kontu bat nik uste dut importantea dela, ez bakarrik euskalitatean, badirudi euskalitaturaren kontua dela, emakume, idazle emakumea, ez. Nik goazen naiz, errepaso egiten baldin badugu, Kataluniako literaturari ematen badugu errepaso bat, han ere emakume asko ez dago idazle. Merce Rodore da. Eta Montserrat Roig eta horren belaunaldia, bai. Karmarriera eta horiek adinkideak dira. Bai. Bai. Eta Espainiako literaturari beste errepas bat eman badiogu, nik uste dut Espainiako literatura oraindik askoz gizonezko gehiago daula proporzioz emakumezko baino. Mm. Rosa Montero eta... Bai, horiek dira... Ari nahi, zuen belaunaldi berekoak, bai. Zure edo nire belaunaldi, azkenean amarruteko aldea da, nik uste dut hori... Baina, esaten da, ezka euskal literatuan emakume gutxi zen. Euskal zainan zenbat emakume dago. Uste de bio, iru, ez? Iru. Iru, bai. Baina, Espainiako Akademian zenbat emakume dago. Bai. Gehiago diran, eh? Bai. Zanete, arazoa zote den beste bat, ez? Emakume asko dago, ozera. Bai.
Ixiar Rozas, Eider Rodríguez, Kamele Jaio, zerrenda... Miren Agur, nik esango nuke, ia gehiago direla emakumeak, izanezko baino eskalitatu, azkeneko belaunaldita, baina garai hartan, Ramon, baina idale hainbestere ziren, eta idale hoien hartan, ba, emakume gutxi zegoen, baina gizartan ere, ze proporzioan zen emakumea importantea, hori... Bai, hala da, segurasko isla da. Nik uste dut, alare, orduan, eta orain ere bai, ez da, emakumeok ez ditugu egiten gauza batzuk, ez debekatzen dizkigutelako. Bezik eta ausartzen ez geralako. Bildurra ematen digulako. Orduan idazten hasi nintzen bezala, hasi zitekeen idazten beste edonor nire inguruan. Ausartu izan balitz, eta hautsiko balu, etxeetan jasotako arauetako bat. Eta da, batek bizitzan etzun nabarmendu behar. Emakumea izan da, are gutxiago. Nabarmentzea gauza txarra zen, pasa behartzen duen. Baina ezan, etzegon debekatua, kontua da. Eta guain ere gauza bera gertatzen dela nik uste dut. Etzerala ausartzen, eta etze ausartzen, ez inork ez luke segurasko onartuko, ez orain, ez orduan, orduan agitzen bai, orain ez. Emakumeak gizonezkoa baino gutxiago garenik. Ez. Gutxiago balio degunik, ez. Baino esango doa, nik balio dut beste gizona baino gutxiago. Ez emakume guztiak, oro har. Orain gertatzen da, ausartu egiten dirala. Eta ni neskak oskorran nintzenean, nire inguru sozialean, oso arautua zegon, nire gizarte mailan, andre batek, neska batek, zer ikasi bertzuen. Eta zegon oso argi, eta errepikatzen zan, esaldi eginetan. Eta zan, las cuatro reglas, leer y escribir. Se acabó. Las cuatro reglas ean batuketak, enketak, biderketak, eta zatiketak, leer y escribir. Se acabó. Gero, Frantzia kapital Paris bazenekin, tira, hori zan beste maila bat. Edo eskolan erakusten bat zizuten zintzaletzi kanpeador, hori, ja, beste maila bat zan. Baina andre batek jakin behartzun, las cuatro reglas leheri eskribir, hola esaten zan. Guain, zoaz, etxe batera, iazenek esate izun, bere alabak askidula horrekin. Ez, ja, ez. Ja, emakumeak nik uste da alda horretatik, berdintasun konzeptu hori... Be, interesantea da guain ere irakurrita emakume gazteak gure literaturan, beste literatura eta nere bai, baina horrek frogatzen du ez gara lain desberdinak gizonak eta emakumeak idazteko orduan. Ze, bueno, orte hori asko dago, eh? Bai, da nere ustea. Eta gainera, bada esperientzi bat asko erakutsi didan horri buruz, eta zuk ere badezuna esperientzi hori. Epaimahai batean zaudenean, eta irakurtzen ari zeranean eleberri bat, jakin gabe egilea zein den, izugarri zaila da asmatzea, guri gizon batek edo emakume batek idatzi duen. Izugarri zaila. Gaur egun bai. Aldiz, izena azalean baldin badator, ez duzu ezer asmatu behar. Ana Maria Moixek kontatu zian behin, hortaz izketan, bera egon azala epaimahai batean ipuiak edo zehatzen, eta epaimahaiko jendeak esan zutela, bueno, irabazlea zen A eta B. Eta esan zutela, bu, A neska batek idatzi ja, eta B gizon batek idatzi ja. Noski, irakur jakin gabe zeinek idatzi zuen. Zabaldu azala eta alderantziz. Ez da, nik uste ez gara lain desberdinak. Eta guain literaturan, euskeraz, egiaztatzen da, oso emakume desberdinak daudela. Eta gizonezkoak ere bai. Gizonezkoak ere bai, horregatik. Ez baina, garai batean, goazen naiz hor, Montserrat Roigek eta izegiten zuten, eta larrikatzen zuten hor, batez ere frantziatik zetoran korrentean, Marguerite Duras, eta horrein dikaren hemen Luis Atxenikek esaten duena, emakumeak idazi behar du, emakumeari dagokion bezala. Emakumeari zer dagoen beste kontu bada, baina emetasuna erakutsi behar du, ez?
Hori, gari baten egon zen, hori Frantzitik etorretako bada zen, Simone de Beauvoir, Marguerite Duras. Simone de Beauvoir zen kontrakoa, Simone de Beauvoirrek etzun hori aintzat hartzen, eta sasoi hartako emakume idazleak Frantzian etzuten oso gizona zen, Simone de Beauvoir. Oso gizona zen, Simone de Beauvoir, zuten, bai. Askoren usterako. Nik uste dut idazterakoan igertzen dela pertsonaren ideologia, igertzen da izugarri. Baina ez generoa ez da inbeste igertzen. Hori uste denik, Hori uste denik orain. Orain dela 30 urte galdetuko bazenit agian beste zerbait esango nuke. Igertzen da pertsonaren ideologia eta igertzen da pertsonaren bizi esperientzia. Eta izaera. Eta izaera, baina ez generoa. Nabarmenki, uste denik. Ez betxan, hori egon zalako gara. Bai, egon zan, eta... Estrukturalismoa modan egon zen bezala. Ni jarraitu nuen hori... Eta pasan nuen urte bete, eta oraindik etxean ditut, dozenaka, bakarrik emakumeak idetzitako gauzak irakurtzen, frantsesa gehienak. Zeke ezautzen dut, korriente hori primeran... Eta gero katalanak, eta gero bai, katalanak hasi ziren. Baina nik uste dut horrek ez dula hainbeste garrantzirik orain. Gaur egun diferentea da. Zai, gaur egun ezkuntzaldetik emakume eta gizonezkoa ez dira lehen ezkuntzare diferentea zen. Horregatikan. Zemat emakume, zu unibertsitatean izan zen, ez? Zemat emakume juten ziren, o izan ziren zure gaian unibertsitatean? Gutxi. Nire belaunaldikoak oso gutxi. Oso gutxi. Gehenak bai. Gizonezkoa ziren, horrek ere eragina dauka. Bai. Beste galdera bat kuriosidadez, ez? Badakite, Arestiren garaian da, bazegola horrelako azizalaia pixka bat, horrelako euskal inteligentzia bat sortzen, ez? Batez ere, seminariotik irtendako jendea, eta seminariotik irtenda, alfabetatua ziren, irakurtzeko ohitura hartua zuten, da pixka bazegon hor publiko bat. Zuekazi zinetenean zintzen zuen publikoa. Baina jakimi izaten dizut, eh? Ez, guk bagenekin argi asko ez genula publikurik. Guk ez genuen ezer. Ez genuen argitaletxerik guk sortu behar izan genuen. Ez genuen hizkuntza eredu bateraturik. Ez egon euskara sistemarik unibertsitateetan, kritikoak, adituak literaturan, eta ez genuen irakurlerik guk hori bagenekin. Gure egoera zanila gerra aurrekoa bezala. Gerra aurrean, Lizardi edo Lauaxeta batek dirala gure poeta nagusia garai hartan, ehun irakurle ez zituzten izango. Horregatik itzultzen zituzten gaztelerara. Eta gure egoera zanotzekoa eta gure esperantza zan, eta beti esaten genuen, nola sortuko dira berriak, baguk esaten genuen, aterako dira ikastoletatik. Eta hori esan da, lehen, esan dezunean belauna, sarreran ez nuen esan dezuna eten nahi, baino desberdintasuna handi bat dago belaunaldi desberdinen artean. Da, nik hori deskubritu nun behin Unai Elorriagari elkarrizketa bat egiten. Unai Elorriaga eta berako guztiak ikasi dute euskal literatura eskolan. Bai. Asignatura bezala. Bai, baino... Literatura liburu bat izan dute, eta hor ikasi berri izan dituzte Etxepare, Axular, nola ala. Baina hori da... Baina informazio bat badute guk ez genuna. Edo zein sistema literarioan hori normala da. Frantzian nola ikasen edo gaztelera. Gure garaian, nik euskal literatura ez nola ikasi eskolan, eta nik euskal literatura ikasen irakurriz. Irakurriz. Benta jori dute. Nik egitea zen, baldin badago gauza bat gure semeak sekula santan barkatuko ez didana, ez da egun urte bizita ere, da bere ama literaturaren historian liburuan ikasi behar izana eta ikusi behar izana. Hori ez dibarkatuko bere bizitza osoan. Mere da zure kulpa. Esplikatzen nion etxala nire kulpa, nik liburu hura ez nula idatzi. Eta argazki hura ez nula aukeratu. Ja, baina... Eta gero dago zer agusten diegun guk beste belaunaldiko, ez? Bai, baina nik ez konsideratzen ere, ez naiz mundu honetara etorri.
bestiei irakasteko. Ni zerbaitera etorri banaiz ikasteko da. Zerbait irakatzi baldin badezaket, tira. Baina nik ikasi nahi dut. Betira guztien dugu, eh? Nik ikasi nahi dut. Bueno. Irakatzi, garaiz irakasleen txat, hori ofizioa da. Ikasteko garaian gaude orain di, bak, hombre, ongo ez duera, ba. Hilarte. Hilarte, Sokratesek ere azkeneko egunetan txirula jozen ikasi nahi zuen, da bazekin hilko zala. Eta esaten zioten, zertarako ikasi nahi duzu txirula jozen hilko bazara. Zertarako ez? Bueno, nik, bai, Oteiza, Jorge Oteiza. Ez nuen ezagutu. Ez nuen ezagutu. Eta... Arestiren garai hartan ez nuen ezagutu. Ez, nik ez, nik ez. Nik kuskotan den ezagutu nuen, aitak ekarri zuen etxera. Eta alegin du nintzen irakurtzen, tutik ez nuen ulartzen, baina irakurri nuen. Eta ez dut nik personalki ezagutu, Oteiza. Eta uste dut, Oteizaren irudia tira baino, Oteizaren jarraitzaileak, jarraitzaile asko, dirala euskal kulturaren aje bat, gaitze bat esan behar nuen. Oteizak ez du kulparik, eh? Baina Ramonek idatzi zuen artikulu bat bere garaian argian gazteak artean. Gazteak eta... Oteizaren... Bai, baino, fin. Nik ez nuen personalki ezagutu. Behin itzen nuen telefonoz berarekin, baina ez nuen ezagutu. Zezuk lehen esan dezu, klaro, baina Martin Santos eta Pradera eta horiek baziran intelektualak. Baina gu ez ginen intelektualak. Baina Martin Santos ikartatu zizaion, gero... Eta ni ez naiz batere intelektuala. No. Baina batere. Idatziko deto beto edo okerro, baina ez naiz bat erintzen. Martin Santos iburuz, Martin Santos hemen mediko izan da eta hori ezaguna egiten da, tiempo de silencio horrekin. Bai, eta tiempo de silencio Madrilen idazita dago, gero oso gazte hil zarrako. Eta Pradera eta horiek ibiliziren hemen, baina... Oie bai intelektualak. Bai, baina ez zuten eraginik izan, zain ez hemen Donostia erian ez zutela eraginik izan. Donostia erian, ba, artetxe eta horiek ziren, artetxe eta beste... Artetxe zan. Artetxe, liburutezoko liburu zaina. Bai, bai. Onda idazten zuen, eh? Bai, bazun bere grazia, bai. Bueno, nik bukatu zatemango dute elkarrezketan.